Bueno, martxan. Lehenko ginen esan nizuen bukatu genuela bosgarren atala, baina gezurra zen. Ez nuen gogoratzen zertxo bat falta zala, zirkuitotxo bat falta zala. Eta horrentxe ikusiko dugu, bukatuko dugu bosgarren atal hori, eta hau da partzialera sartzen den azkeneko hau bai. Eta gainera, gaur ikusi behar duguna horre partziala prestatzeko horri horietan hor daukazue horritxo bat honi buruz. Beraz nahiko garrantzitsua. Instrumentazio amplifikadorea. Amplifikadore operazionala ikusi dugu osagai bezala, osagai magikoa, gauza pila bat egin ditugu beraiekin, eta egin ditugun gauza horien artean, kentzailea ikusi dugu. Bi sarreren artean, zirkuituak dut ipiniko, Kentzailearen konfigurazio hor daukazue. Bi tensio sartzen baldin badira, hemen irteeran, bagenuen bi tensio horien arteko tenketaren moduko zerbait. Zirkuita hala resistentziekin egiten genituen, eta benetazko formula hau atera zitzaigun. Bat, gehi, R2 zati R1, irabazten bat, bider R3 eta R4 ere hor zeuden, R4 zati R3 gehi R4, bider V bat, ken V2, bidertuta, bider R2 zati R1, hau dena ateratzen zitzaigun. Bertan, algebrak aritmetikoki ikusten badegu, bi resistenzia hauen arteko erlazio mantentzen bada, hor duen posible zan bi termino hauek antzekoak izatea, eta horrelaxe geratzea. Bi tensioen arteko kenketa, garbia, eta nahi badegu irabazten bat, resistentzia horien arteko erlazioarekin. Hau da, ikusi genuena, lasai, ez da zere berria. Tensio diferentzialak. Osa, kenketa egiteko, eta ikusi duzuela, nun atera zaigun kenketa. Adibidez, sistema kontrolatzen gaudenean, gure erreferentzia, gu nahi dugun tensio hori, eta sensoreak ematen diguna konparatzeko, kentzaile bat erabakitzen genuen, abiaduraren argitxoa pizteko histeresiarekin, konparadorearekin ere, kentzaile bat izan behar genuen, histeresia jarri horretik kentzaile bat jarri genuen, histeresia, seinalea desplazatzeko, zerorak hor histeresia izateko, kentzailea eta nahiko entesgarria. Tensio ezberdinak neurtzen ditu, tensio diferentzialak. Bale, hau, laborategian montantzen badegu, erresistentzia hauek berdinak izan da, hau gertatu behar zaigu. Demagun, neurtzen degula V bat, sartzen degula V bat iturrian, 0,1 voltio, eta V2 iturrian minus 0,1. Orduan, honek eman behar diguna da, irterako tensio bat, izan behar dela, 0,2 bider irabazpen hori. Demagun erresistentzia guztiak berdina direla. VO 0,2, emango zigun. Ez dut jarri behar, VO. 0 inguruan sartu beharrean, voltio gehiagoren inguruan sartzen baldin baditut tensio diferentzia hau, demagun 10,1 eta 9,9 artean, sartzen badegu horrela xe. Hemen, formula hauen arabera, gauza berdina sortu behar zaigu. Hauken hau, 0,2, erresistentziak berdinak baldin badira, VO 0,2. Fabrikazio tolerantzia direla. Eta zirkuito edo barrutik erabiltzen ditugun osagai horien ez linealtasunak direla, eta hauek ez dira berdinak izan behar. Hau handiago izan behar da. Azpiko hau handiago izan behar da. Naiz eta saiatu. Ahalik eta berdinenak egiten, gauzak ondo eginez erresistentzia berdinak jarrita, beti esortu behar zaigu hau handixo. Bale? Hori erabili behar dugu, kentzaile baten nolabait kalitatea neurtzeko. Eta orduan, orain ikusi behar dugun zirkuitoa izan behar da. Kentzaile bat oso ona dela gauza hau saiesten. Hoxe izango zen honen atal honen zergatia. Orduan, zerrari da gertatzen hemen. Bi kasutan, tensio diferentziala berdina da. VD berdin V bat ken V2 berdina da. Baina, bi tensioen batez besteko balioa ezberdina, honen batez bestekoa 0. Honena 10. Osea, V, D, berdina da bi kasutan,
Baina bi tensien arteko batez besteko balioa oso ezberdina. V1 gehi V2 zati bi oso ezberdina. Eta honi VC. Diktu behar diogu. Diferentziala eta tensio komuna. Hemen 0 eta hemen 10. Eta horregatik, ateratzen ez daigu hau diferentia. Hau minus, Vale, horren egin behar dudan, izan behar da, aritmetikoki jarri behar dut ekuazio potolo kozkorra hau, erresistentzia guztiak hor daudela, beste modu batera jarri behar ditut. Ezberdindu behar dut irabazpen hauek, bai hau, ezberdindu behar ditut, honi G bat esaten badegu. G bat. Eta honi G bi. Simpleago, baina G bi. Ordene, moldatu behar ditut eta ezberdindu behar dut, hemen ikusten duzuena, tensio diferentziala edota batez besteko balioa sartzen ari garen arekin. Orduen, ez dugu egin beharra aritmetikoki, baina posible izan behar da, hemendik, kontu batzuk egiten baldin baditugu, hauxe ateratzea. Izatea, tensio diferentzial baten irabazpen hau, dala, G bat, G bi, zati bi, eta G horieko isik izango ziren, gehi, tensio komuna, zati bi, txoin, bai. Bider, bere irabazpen bat. G bat, ken G bi. Aritmetika, bi gauza hauek berdinak dira. Bildu ditut V bat eta minus V bi, eta bildu ditut hori, ez kezkatu horretaz. Bi ekuazio hauek berdinak dira. Nik nahi nuen nazan, tensio diferentzial hau hemen agertzea, batez besteko balio hau hemen agertzea, tensio komun hori hor agertzea, eta begiratzazu irabazpenak nola dauden. Tensio diferentzial honen irabazpena, bi geoien batuketa zati bi. Batez besteko balioaren irabazpena, erresistentziak hau betetzen badute, bi horiek berdinak dira. Orduan hau 0. Teorikoki 0, arbelan 0. Baina errealitatean, hauxe da 0 ez dena. Hauxe da 0 ez dena. Eta honi, horrexe jarrita esaten zaio, irabazpena modu diferentzialean, eta honi esaten zaio, irabazpena modu komunean, edo batez besteko balioaren irabazpena. Ikusten duzu, erresistentzia guztiak berdina bandima dira, 0. Baina errealitatean ez da 0. Eta errealitatean hori neurtu dezakegu. Eta ezaugarri horritan, eman behar dizkigute horrelaxiko zirkuitoa baldin baditugu, eman behar dizkigute zenbat balio duen honek, konparatuta honekin. Hau, ondia nahi dugu, edo nahi duguna. Amplifikazio bat. Hau, ahalik eta txikiena. Orduen hori, ezaugarri horritan, kentzaile batek edo tensio diferentzialak neurtzen edo amplifikatzen duen zirkuito hauen kalitatea horrelaxe eman behar digute. Kalitatea. Kentzaile baten kalitatea edo amplifikadore diferentzial baten kalitatea horrelaxe eman behar digute. Irabazpen handiena, hau, erlazioetan natuta. Horrekin, teorian 0, orduan hau infinitu izango zen, baina ez da izan behar, zenbaki handi bat izango da, hau ahalik eta txikina, hau ahalik eta handiena, logaritmo bezala, bidero gai. Horrela ematen dizkigute ezaugarri horretan, ez hogei gabe. Edo bai, hogei, igual pasatu zaitu hogei. Bera hau zalantza dokat. Eta honi deitu behar diogu, common mode, oza, modo komunean, edo batez besteko, sarrerako seinale horien batez besteko balio horren, mode rejection. Osea, zirkuito hau zeo nadan, hau 0 egiten. Common mode rejection. Ratio rejection. CMRR. Zaugarri horretan. Ez tala infinito. Orduan hau bazpare, gero begiratuko dugu, hau zuzentzeko. Normalean, hau oso txikia izan behar da, hau oso handia eta balio tipikoak
orain ikusi behar dugune zirkuitoarenak, instrumentazio amplifikadore horienak, hau da, 10 berbost inguru, 1.000 handiagoa izan behar da irabazpena honekin konparatuta. Baina ez da zero. Eta nabaritu dezakegu, eta seinale txikitan izan dezake honek eragina. Honek izan dezake eragina. Eta dezibelio bezala, hemen 110 dezibelio inguru izan behar ditu. Hau saizten duten zirkuito oberenak. Orduen, nola ban zirkuitoa. Instrumentation Amplifier zirkuitoa. Ina zirkuitoa. Zirkuito komerzial bat da. Bera ezaugarri nagusiena hauxe izan behar da, zergatik zeren fabrikatzerakoan fabrikatzen da zirkuitoa guztia dena batera. Operazionala eta erresistentziak integratzen dira denak batera ahalik eta berdinenak izateko. Gu laborategian edo montatzen ditugunean errebita errebarkuk ipintzen ditugu, kasu honetan txip berdinan egongo ziren. Eta hauxe da zirkuitoa, hau ez daukazu ikasi beharko, baina bai ebazten, honetxe nik egin behar dudan bezala, ja. Plus VB. Azpian plus V bat. Ia ondo egiten dudan. Hemendik etorri behar da bi resistentzia. RG zati bi, RG zati bi. Hau berrelikatu da, minusetik horlaxe. Hauztako ikasi beharrik, erlasai. Bi resistentzia horiek berdinak, fabrikatzen direla bi operazional hauekin batera. Eta hemen ezagutzen dugun kentzailea, baina dena integratuta elkarrekin. Hemen izan behar dugu. Hemen bi resistentziak. Hemen operazionala. Berrelikadura horrelaxe. Hau da ezagutzen dugun kentzailearen konfigurazioa. Eta resistentzia guzti hauek, R eta R. Eta esan bezala hau dena fabrikatzen dira txip berdinean. Resistentzia guzti berdin-berdinak galik eta berdinak izateko. Eta hau, kanpotik ipintzen zaio konfigurazio edo eta irabazten bat konfiguratzeko moduan. Eta hau izan behar da, simbolo guztia hemen txebarroan izango zen. Hartuko dut hau. Gutxi gora bera operazionalaren simbola hori izango zen. Resistentzia hau guk ipintzen digu kanpotik. Hiru operazional eta resistentzia horiek horrelaxe konfiguratu da hor barruan. Tensio diferentzialak ondo neurtzeko. Orduan, egin behar duguna da, ebatze honek egiten duena. Guazen, ia, ubeotzen baden, zer hor ariketa bezala eskatu dezakegu partzialan. Atala ez dut egin behar. Hau da, kentzailea. Azaldu dugu, aztertu dugu, ebatzi dugu, eta honek egiten duena da, hau, kenau. Eta gitu ni VA, esango diot, VA, honek egiten duena da, hau, kenau. Resistentzia guztiak berdina direlako. Beraz, saiatu behar naiz, tensioiek kalkulatzen, dakigunaren arabera. Sartzen baldin baditugu hemen V bat eta V bi, aztertu behar dut hau. Venga, operazionalak berrelikadura negatiboa daukate. Biak, honek hemendik, beste honek hemendik. Beraz, zirkuito labur virtuala izan behar dugu. V bat hau, izan behar dugu hemen. V bat. Eta V bi hau, tensio hori izan behar dugu hemen. Orduan, kalkulatu dezakegu adibidez, hau V bat, hau V bi, intensitate hau kalkulatu dezakegu. Boixe da behar duena. Intensitate hau kalkulatzen badut, gero, hemendik iztin da joan, impedantzia altua delako, hemendik etorri behar da. Erabiliko dut tensio ebazteko, eta berdina honekin. Horrengo hasi gaitezen I hori ebazten. I hori da, tensio diferentzia. V bat. Ken V bi, zati RG. RG. Guk ipingintzen dugula kanpotik. Eta horren kalkulatu behar dut adibidez, VA. Hala, intensitate hau, hemendik izan behar dugu.
hemendik ezin delako ez sartu ez joan, bai, esan, bai. RG. RG edo G, G. Edo G, atetzen zait. Horrela xe daukazu ego harretan. RG. Intensitate hori hemendik dator, hemendik ezin delako ez sartu ez atera, hemen tensioa horrela xe hori behar da, intensitate hori ezagutzen dugunez, VA kalkulatu ezakegu, ja, VA izan behar da. Tensio hau, V bat, gehi, I bider RA. V bat, gehi, I bider RA. Berdin, V bat, gehi, intensitate hori. Bider RA, zati RG. Hoi da VA. Eta berdin egin behar dut VB kalkulatzeko. Ja, intensitate hori hemendik da dator. Igarutza norabide horrekin, tensioa horrela eroriko zen, norabide horiekin, orduen VB izan behar da, VB, ken, horrela erortzen bada, ken I bider RA. Berdin, VB, ken V bat. Intensitatea V bat, ken VB bider RA, zati RG. Bole. Eta beste hau ez dut aztertu behar, honek egiten zuena zen, hau, ken hau, VA, ken VB. VO da, VA, ken VB, beraz, jarriko ditut gauza guztiak elkarrekin. Bai, venga, V bat, gehi, V bat, RA zati RG, ken VB, RA zati RG, hau da, VA. Eta orain, ken, hau dena, ken VB, eta orain, hau negatibo gehi, V bat bider RA zati RG, eta hau positibo, negatibo. Ken VB bider RA zati RG. Ja, zer daukago hemen? Ja, V batekoak. Bildu behar ditut V bat. Eta daukat, bat, gehi RA zati RG, eta RA zati RG. Bi aldiz, RA zati RG. Eta orain bildu behar ditut, minus VB. VB, da daukat. Hemen bat. Eta bi aldiz berriz, RA zati RG. Negatiboa dira, baina hemen jarri dut negatiboa, beraz. Eta horrela ateratzen da, hemen berriz geratu zaigu irabazpen hori berdina, beraz hau geratu zaigu hau. Bat, gehi bi. Bider erresistentzia hauen erlazioa, bider V bat ken V bi. Hauxe da, irteerako tensioa, sarrerako tensio horien arabera. Eta hau dena, elkarrekin integratzen denez, instrumentazio amplifikadore bat bezala, honen portaera batez besteko balioarekin oso ona izan behar da. Txip honen ezaugarri horritan, ikusten dezakezue, common mode ratio rejection, horrelaxeko balioekin. Eta kopiatzen duzun bitartean, begiratu behar dut, hogei hori, iaz dudan kopiatu. Ia teoria. Ia. Bai, hogei. Sankaitzkin kopiatu papairan eta raro egin zait. Beraz, hogei. Aplikazioa. Eta bai, bukatzen dugu. Txip honen, edo zirkuito honen aplikazioak. Kontuan izan, bale, operazionalak txipetan integratzen dira, instrumentazio amplifikadore hauek, nahiz eta barruan eskema hau izan, hauek ere integratzen dira txip berean. Zaz dira osagai ezberdinak, baizik eta txip batean egon behar dira,
ezkerreko RG hori ezik. Aplikazioak. Instrumentazio amplifikazioen aplikazioak. Polen da bizikoa. Tensio baxuko sensore, tensio baxuko edo balio baxuko neurketa diferentzialak egiteko. Tensio bajuko neurketa diferentzialak egiteko. Eta diferentzialak. Alak. Adibidez, Wheatstone zubian oinarrituta dauden sensoreak ematen duten tensioa, demagun hementxe daukagula galga ekstensiometrika bat, hauek funtzionatzen dutela hemen errestentzia berdinekin, eta eskuineko hauek aldatzen dute beraien balioa parametro batengatik eta parametro fisikoaren arabera. Errestentzia hori murrizten da luzatzen badegu, azpikoa hau murrizten dena hau luzatu egiten da, gehi alfa bider F, temperatura izan daiteke beste parametro bat, horrelaxiko sensorak bat dima daude, errestentzia horiek hau txikitzen dena, hau handitu. Horren tensio hau gora eta bera dabil, eta hori konparatzen badegu, hemengo adarra honekin, orden bien arteko tensio diferentzial hau, da proporzionala gure parametro fisikora. VCC zati bi, hau ez dakago egin beharrik, bider, errestentzia aldatzen dene parametroa, bider, parametro fisikoa. Kasu honetan, luzapena, izan daiteke temperatura, presioa, zagit. Argatu horrela, Wheatstone zubitan oinarrituta dauden sensorak, tensio diferentzial bat ematen dute parametro fisiko horren arabera. Eta hori bai, balio txikia daukate. Orduan hauek neurtzeko eta amplifikatzeko, hauek erabiltzen dira. Amplitude baxuko tensio diferentzialak ematen duten osagaiak, neurtzeko. Bigarren aplikazioa, seinale biomedikoak neurtzeko. Bertan ere, beraien arteko erreferentzia bezala hartu beharko dira, oso balio txikiak daukate, seinale biomedikoak neurtzeko. Honen antzeko ideia izango zen. Tensio bajuko sensoreak eta balio edo tensio oraindik bajuagoko seinale biomedikoak neurtzeko. Eta azkeneko aldiz, azkeneko aplikazioa izango zen, sensorea baldin badaukagu toki batean. Emagun daukagula tensio sensore bat VS eta behar dugu neurtzea hemen. Gure neurtzeko tokia, gure adimen tokia dago 10 metrota, 100 metrota. Hemen arazo bat izan behar dugu. Alde batetik, hemen daukagun kabletxoak edo izan behar du hemen errestentzia bat, eta gainera, horren urrun baldima dago, gure lurrak hemen erabili behar dugun. Erreferentzia, bezala, gure lurra, hemen baldima ditugu beste sistema batzuk eta bar, hemen eri izan behar ditugu errestentzia bat lurrak ez direlako perfektuak. Irubaleak dira, eta orduene lurraren erresistentzia hau ez dugu zautu behar, gainera egon behar da hemen daude zirkuituen arabera. Beraz, hemengo tensioa, honekin konparatuta horrez dugu UBS izan behar. Orduan, egiten dena da, eramaten da, hemengo lurraren beste referentzia bat, izan behar duela erresistentzia honen eragina, kabletxoi bezala, eta gero hemen erabili behar dugu instrumentazio amplifikadore bat, INA bat. Instrumentazio amplifikadore bat, bere RG honekin, hemen RG, eta hemen irteeran izan behar dugu erresistentzia guzti hauen arteko baliogabetasuna, beraien artean baliogabetu behar dira, eta hemen sensore horren irakurketa garbia izan behar dugu. Urrengo atalean, urrengo gaian ikusi behar dugu zenbaki hauek nola funtzionatzen duten. Hirugarren aplikazioa. Seinale bajuko tensioak neurtzeko, biomedikoak neurtzeko,
edata irakurketa. Zentsura dagoen lekutik irruti bat badago, saiesteko batez ere lurra ez idealen arazoa. Hemen, G1, G2, tensio bat izan behar dugu, nahiz, eta lurra izan, 2 puntu ezberdinetan tensio bat izan behar dugu, eta gaina ez dugu zautzen. Orduan horrelaxe eraman da, tensio diferentzialak irakurritzakegu. Eta hau ikusten baduzu partziala prestatzeko horritan, hause atal bat daukazue. Eta eskatzen ditugu eskatu dezakegu honen ebazpena egitea, amplifikazio, instrumentazio aplikazio bene bizpairu aplikazio esatea, deskribatzea CMRR hori zer dan. Berdina, orain bai bukatzen dugula. Atala. Partzialeko azkeneko gauza. Orain bai, 5. atala, bukatik. Venga. Listo. Doin, atzera gaioan bergea. Ezabatu dezaket hau? Gai berria azteko. Gai berria zarra dela. Ez duzueko gonatuko, baina atal bat saltatu genuen hau bukatzeko eta proiektuarekin lehen azteko. Bueno, venga. Osagaietan ikusi genuen diodoa nola egiten den erdieroarekin pene juntura horiek, gero transistore bipolarra, lehenguneko praktika berarekin egin zenutena, eta saltatu genuen beste transistore mota bat. 4. ataleko transistorea, MOSFET transistorea ikusi behar dugu. Eta baztertzeko bestea eraren eskema jarritu behar dugu. Ikusi simboloa, ikusi ereduak, ariketatxoren bat egin, eta erdieroale egitura ikusi. Hau gainera ez da horren garrantzitsua, zeren gutxixo erabili behar dugu. Bueno, gutxixo partzialan bintzat, gero gai batean digital gaian bai. MOSFET transistorea. BJT zan, Bipolar Junction Transistor. MOSFET, marrazten dudanean honen eskema, esango dizuet, honen esan nahia. Ulertuko duzu, orain arraroa egin behar zaizulako. 4 bat, simboloa. Simboloa eta irizpideak. Irizpideak. Transistore bezala, hau ere egon behar da kontrolatzen, hau etzazuela marraztu, potentzia handiko adar baten intensitatearen pasabidea. Egon behar da, ez marraztu, marraru. Vale? Eta hori irudikatu behar dugu goitik horrelaxe, simboloa horrelaxe eta horrelaxe. Gezitxo bat horrelaxe, intensitatea pasatu behar da. Pasatzen denean. Transistorea etengailu bezala funtzionatzen badu, honek berdin funtzionatzen du, itxita dagoenean intensitatea pasatu behar da. Goiko muturra honi, D. Drain, drainatzailea, euskaraz, drenador. D, drainatzailea. Eta azpikoa, S, source, iturria, fuente. Ingelesez source, fuente, iturria. Eta D eta S artean pasatu behar da, edo ez, guk kontrolatutako parametro batekin. BJT transistoreak zeukan hemen diodo bat. Eta telengunean, hemengo dioda, moztuta zegoenean ikusitzen duten oso ondo mozten duela, eta diodero martxan jarretzen zen dutenean,
pues asetzen zenuten, lortu zenuten diodo hortik intensitatea pasatzea, eta asetzen zen. Kasu honetan, honek ez du funtzionatzen intensitatearekin. Honek funtzionatzen du tensio batekin, tensioarekin, kasi erraxago. Tensio batekin, eta gainera, ez dauka kontakturik hemen. Hemetik ez da pasatzen intensitaterik. Hortxe utzi behar dugu horixe simboloa horre flotatzen, G muturra, gate, atea, kontrolatzeko. Norabideak, intensitatea bakarrik hemen. Iazpidea, eta berdina daukagu hemen, eta hemendik ez da sartzen. Honek tensioarekin funtzionatzen du. Tensio bajuarekin, moztuta. Tensio altuarekin, tak, itxita. Kasi bestea baino erraxo, ez? Hemen diodoa daukagula. Dreinatzailea, iturria eta atea. Ereduak, ikusi zagun, zer egiten duen bestearen antzera, hau puntu bi. Ereduak, osea, funtzionalitatearen arabera, ereduak eta baldintza. Baldintzak. Hau ere, partzela prestatzeko galderatxo egin dezakegu, zeintzuk dira MOSFET transistore baten ereduak eta baldintzak horrelaxe funtzionatzeko. Orduan, pensatzazue, etengailu bat. Tentsio bajua baldin badaukagu hemen, hau moztuta. Eta horixe, denda bizikoa. Jarri dezagun, bai, hemen txe. D eta F zeaten, hau egon daiteke horrelaxe, moztuta. I de 0. Hau beti egon behar da zintzilikatuta, G muturra beti egon behar da zintzilikatuta, hortik ez dago konexiorik. Eta transistor hau horrelaxe egon daiteke, hemengo tentsioa bajua denean. Osea, VG. Edo eta hau konetatzen behar dugu beste norbaitera, hau da VG eta S arteko tentsioa bajua baldin bada, moztuta. Baina bajua zenbat. EJT transistorean diodotxo bat genuen, kasu honetan, tensio ezberdinak izan behar ditugu. Parametro betzela hemen behar digute, gira azteko behar dugun tensioa VGS artean. Eta VTH, threshold tensio bat eman behar dizkibute orduen. Hau, tensio hori horren bajoago den bitartean, moztuta. Bestalde, goazen honain gure iturri zeharo irekitzea. Jarri ezagun hemen sarrean tensio altu bat. Altu bat. Torren hau segertatu behar da. Gure transistorea egon daiteke. BJT transistorea gogoratzazue. Funtzionalitate ideala izango zen horrela egotea. Eta ese artean, zirkuito laburra. BJT tensio txiki bat erosten zen hemen. Dezima batzuk, voltio bat baino gutxiago. Ezaugarri horriak benetazkoak hartzen bagin dituen. Kasu honetan, hemen txe, erresistentziatxo bat izan behar dugu. Ez dizgu izan behar tensio iturri bat, baina erresistentziatxo bat txikia. R, D, eta S artean, RDS, eta hau, itxita dagoenez, etengailu bezala, RDS on agertzen da ezaugarri horritan. Erresistentzia txiki bat, ezaugarri bezala eman behar dizkigute, eta G muturra beti horrelaxe. Osa, egon daiteke horrela. Eta noiz egon behar da horrela? Hau egon behar da horrela. VGS, altua egiten dugunean. Hau baina altuago egiten dugunean. Hasi gure iturria irekiten, tensio altua jartzen. BJT transistorean intensitatea sartzen, hemen hau. Altua egiten dugunean. Eta baldintza bezala, hau horrela egon behar da, tensio hau bajua denean. Beste transistorearekin gertatzen zen bezala, gogoratzen duze. Hau 0,7 zenean eta tensio bajua zenean ere bai. Beste bigarren baldintza bizi izan behar da horrela egoteko. VDS bajua. Bajua. Eta zenbat, beste transistorearen kasuan hemen balio bat genuen, hemen pixkate xeleberako da ideia. Ideia jarraitzen izaten VDS bajua izatea. Baina kasu honetan, bete beharko den baldintza da hoxe. Begira, hemen jartzen dugun tensioa, izan beharko da VTH baino gehiago. Osea, VTH-tik goraka dugun tensioa, VGS totalak en VTH, hori da erabiltzen ari garen hau irekitzeko. Pues hau izan beharko da hori baino txikiagoa.
VGS, ken VTH baino txikiagoa izan beharko da. Baldintza bezala. Eta gainera, erresistenzia hau gutxi gora berako balio bat kalkulatzeko ere, eman behar ditut formula. Erresistenzia hau, egon behar da. Ia, VGS hau handiago egiten badugu, jode, pues, hau itxiago dago. Eta orduen hobeto pasatu behar da. Izan behar da, inbersoa tensio honi, alde batetik, VGS. Eta hau, azten denez gidatzen, hemendik pasatzen garenean, diferentzia horri izan behar da, inbertsoa. VGS eken VTH. Inbertsoa, erresistentzian. Hau, handiago egiten badugu, erresistenzio txikixo. Piskatxo bat pasatzen badugu hemendik, ordene, handixo, inbertsoa. Eta, hemen gauzak erlazionatzeko unitateak eta bar, K parametro bat izan behar dugu hemen, transistorenen K parametro bat ezaugarri bezala emango dizkigutenak ezaugarri horritan. K parametroa. Ezaugarri horritatik aterata, guk polarizatzen ditugun tensio hauekin, gutxi gora bera, kalkulatu dezakegu erresistentzia txiki hau. Eredu hau, mentxe gaudenean, honi esaten zaio gune ohmikoa. BJT transistoraren kasuan hau zan asetuta, hemen gune ohmikoa. Erresistentzia zela dagoelako funtzionatzen. Gune ohmikoa. Eta baldintzak, hauxe, eta hauxe. Eta gogarataz hau izan da tensio bajua jarrita, gero tensioa pila bat haundituta hemen gaude, tartean, jartzen baldin badegu, ez horren altuko tensio bat sarreran, jarretzen badegu, VGS altua izaten, baina ez horren altua, orduen funtzionatu behar dugunek ere bai, mendeko intensitate iturri bat bezala. Beste transistoraren kasuan bezala. Horlaxe, D eta S artean, ID izan behar dugu, egon behar dela menpe, tensionen menpe. Hau onditzen bada, intensitatea onditu. Hau txikitzen bada, intensitate hori txikitu. Bestearen kasuan bezala, beste transistoraren kasuan IB zan, ez da, genuen hemen kontrolatzeko. Eta honen formula, honen mendekotasuna, hau egongo zan elegante, hau ez kopiatu, hau izango balitz, beta bider VGS. Osa, intensitate hau izatea proporzionala tensio honi. Izango zan garbia, elegante, txukuna, ariketak egiteko erraxa, baina transistore hauen mendekotasuna pixkate zakarxo da, ez da horrela, eta da hause. VGS tensionen menpe dago, eta egon behar da, jode, hemendik pasatzen garen tensio diferentzia horren menpe. Osa, hemendik pasatzen garenean, pues, tensio horren menpe egon behar da, hortik horrela azten delako gidatzen. VTH denean, intensitatea 0. Bider, hemengo parametro berdina hau, berbi. Osa, ez da lineala, berredura bat daukagu, baina ideia jarritzen dugu izaten berdina. Hau ondituta, intensitatea onditu. Hau txikituta, intensitatea txikitu. Hori bai, mendekutasun kuadratiko batekin. Eta baldintzak, pues, VGS, hortik pasatzen dugunean, eta tensio hau altua denean. Hau altua denean. Hemen bajua denean, bigarren baldintza da, hau altua denean. Kasu honetan, hau baina altuagoa. Hauexek, hiru funtzionalitateak iturri bezala, etengailu bezala, amplifikadore bezala, eta baldintzak. Bestearen osantzekoak ideiak, hemen ez daukagu VC SAT, balio daukagu, baina hauexek dira. Ideia, oinarrizko ideiak, berdinak. Orden bildu ditzagun hauek, grafikoki. Ikusi ditzagun eredu hauek ze grafikak ematen dizkiguten, eta gero ikusiko dugu errealak nora diren, bale? Hau hiru, grafikak jarriko dituzten, hauek ez dira kurbaz daukarriak, benetazkoak dira, ereduen grafikak.
Ez dut esan. Asetuta, eskerrik asko. Asetasun gunea edo asetuta dagoela. Bestearen kasuan asetuta zegoen hemen. Hau, erdian. Asetasuna. Asetasun gunea. Eskerrik asko. Grafikak. Guazen. Irudikatu ditzagun, pues, balio garrantzitsuenak, ID, eta VDS, eta VG parametro bezala sartu behar dugunez, irudikatu ditzagun. ID, eta VDS. Ikusi ditzagun grafikak nola diren, VG-a da bera. Eta bertan ere igual, begira. VG eta ID errazionatuta duenez, ardatz berdina jarri behar dut hemen ID dentzat, eta hemen VGS. Hirurak izan behar ditut, eta lotuta egon behar dira. Sartu behar digu tensio bat, venga, gozen, sartzea. VGS, sartu dezagun VGS, VTH baino txikiagoa, oza, bajua, VGS, sarrerako kontrol hori, tensio baju bat, sartzen badego, ID 0 izan behar da. ID 0 izan behar da. Hau izan behar da 0, axola gabeze tensio daukagun hemen, begiretazte, zirkuito irekia, axola gabeze tensio daukagun hemen, intensitatea 0. Axola gabeze tensio daukagun, bi muturroien artean, lehendabiziko ereduaren grafika hause. Hau. VGS txikia. Hortxe, axola gabe, ze tensio jartzen diogun VDen. Maximo bat egon gogoa da, noski. Guazen orain, onutza. Suposatu orain, VGS hasten garela haunditzen. Pasatzen garela hemendik arutza. Orduan, hemen jarri behar dut grafikatxo hau. Mendekotasun kuadratikoa VGS eta ID artean. Osa, lineala izango balitza zuzen bat. Baina kuadratikoa denez, hola xiko zerbait, egin behar du. VGS eta ID, grafika hau izango zen, hause. Orduan, hasi naiz, VGS hemen txadibidez. VTH baina altuago egiten. VGS haunditu behar dut, VTH pixkat geixo. Hora jarri dut, VGS haunditu behar dut, zertxo bait. Gero gehiago jarrituko dut handitzen. Horren, balio horrekin, ID hau izan behar dugu. Eta, oraindik ez. Kieto. Gune honetan gaude. VDS txikitan, hemen. VDS txikitan, VDS txikitan, nahiko txikitan, erresistentzia bat daukagu. Gusten ze? Erresistentzia bat. Eta erresistentzia honen balioa da VGS-eren kontrakoa. Oso VGS txikia gabiltzago egiten, hau nahiko handia. Bueno, handia. Hau txikia, hau handia. Orduan, handia baldin bada, malda txikia. Orduan, egoera horretan, VGS pixkata handituta, erresistentzia gunean malda baju bat izan behar dugu, horrela esabidez. VGS handiago egiten badugu, hemen adibidez. VGS handiagoa, ID hori izango zen, baina VDS txikia den bitartean, erresistentzia bat bezala daukagu. Gauza da orain hau handiago egin dugula. Erresistentzia hau txikiagoa, malda handiagoa. Ordin egoera horretan, malda hau horrelaxe. VGS txikiagoa, handiagoa, eta gozen azkeneko bat egitea hemen adibidez, VGS gehiago handituta, intensitate hori aterako zan, hau handiago baldin bada, hau txikio, resistentzia hau txikio, orduen gune horretan, VDS txikitan, hau malda handiagoa. Malda handiagoa, hortxe. Hau izango zan, gune ohmikoa. Ohmikoa, hemen moztuta,
Eta honain, irudikatu ditzagun mendeko intensitate iturri hauek. Hementxe, VDS haundiago baldin bada, intensitatea mantendu behar zaizkigu, balio hauetara. Lehendabiziko balio hontara, mantendu behar zaigu, hemendik aurrera, VDS haundietara, intensitate iturria horrela izan behar dugu. VGS nentzat, hortxe mantendu behar zaigu, eta beste nentzat, horrelaxe. Hemen, azetasun gunea. Azetuta. Moztuta, azetuta, eta gune omikoa. Eta puntu hauek, txikiak, puntu hau izango zen VGS handitu duguna pixkatxo bat, ken VTH, beste hau izango zen VGS pixkatxo bat gaixo handitu dugunak, ken VTH, izango zen hau, VGS pixkatxo bat handituta, gero gaixo handitu dugu VGS, eta azkenik, hau izango zen, VGS askoz gehiago handituta, puntu hortxe, eta muga hau, bien arteko baldintza diferentzia izango zen, VGS hiru aldiz handituta, ken VTH. Osa, ideia bezala hau izango zen. Dakizunarekin hau ez da horren perfektua, benetan. Baina, gozak ulertzeko nik uste dute praktikoa dela horrela ikustea. Kurba ezaugarriak, ereduak erabilita. Une omikoa, azetuta eta mozuta. Eta mendekotasun lineala ID eta kontrolaren artean. Beste transistorean genuen IB eta IC. Eta mendekotasun lineala genuen. Beta. Kasu honetan kuadratikoa, amplifikazioa daukagu hemen, malda nahiko handia, baina ez da horren lineala. Horregatik hau amplifikazioerako erabiltzeko ez da horren baliagarria. Eta aholku praktikoak beti bezala ezaugarri horretan aukeratzeko transistore bat, aplikazio batentzat, eman behar dizkigute ID maksimo bat, ID max, eman behar dizkigute ezaugarri horretan, eman behar dizkigute VDS max, eta diseinu irizpide bezala beti hartu behar dugu ID maksimoaren erdia, baina txikiagoa, gure praktikan, gure egoena aplikazioan daukagun VDS izan berko da, honen bieren, gehienez, eta listo. Venga, Toni, 5 minutuko ariketatxo bat hor egun da laugarren horrian duzuena, eta atzenentxo bat egin behar dugu, ja. Ariketa, hau praktikan ikusteko. Polarizazio ariketa. Daukazuela, parziala prestatzeko horri horretan. Polarizazio ariketa. Hogei voltio, 0,5 ohmio. V-control. V-control, 0,5 ohmio, MOSFET transistore bat, eta ezaugarri bezala esaten digute, eta eman behar dizkigute, gidatzen hasteko honek behar ditu 2 voltio. Eta bere K parametroa lotzen dituela bere ezaugarri fisikoak, guk behar ditugune ezaugarri elektronikoekin, K da 22,5, eta unitateak ikusten baduzu hor, hau intensitatea ateratzeko, amper zativoltio berbi. Baita ere, esaten digute, ezaugarri bezala, transistore honek on dagoenean, osea, gune ohmikoan dagoenean aplikazio honetan, esaten digute, RBS on dela 4,9 miliohmio.
Ezagarri bezala, ezagarri horretatik gabiltza atatzen. Beste gauza batzuk ezagarri horretatik, ID max. ID max, esaten digute, 116 amper. Eta VDS max, berdin, 40 voltio. Datuak, sin más, eta galdetzen dute. Ze tensio behar dugu sarreran, ID nahi badegu 15 amper izatea. Eta bigarren galdera, ze tensio behar dugu jartzea sarreran, transistorea gune ohmikora pasatzeko. MOSFET gune ohmikora pasatzeko. Hau da, zeharo izteko. Guazen pesatzea lehen dabizikoa. Hemen V kontrol ez digute ematen. Gu badaki hau, zero denean moztuta. Azten bagau igotzen, intensitatea azten da pasatzen. Eta esaten digute. ID baldin bada 15 amper, zenbat izan marko den hau. Intensitate hori pasatzen da, transistora baldin badago horrela edo horrela. Bueno, hemen, 15 amper pasatzen baldin badira, hemen 7,5 voltio eroriko ziren. Hemen 7,5 voltio izango genituen. Hemen, ID baldin bada 15 voltio, 15 amper, hemen 7,5. Eta VD izango zen 12,5. Nahiko tensio altua. Horren, 15 amperekin, horren resistenzia txikia daukago hemen, tensio hau, VD, nahiko altua dela. Osa, ziurrenik, egoera hontan egon behar garela. Transistora horrela egon behar dela. Marraztuko dut? Venga, bai. RD, 0,5 ohmio, tamen 20 voltio. Hau RD. Osa, zirkuita hau izango zen. Eta ze tensio behar dugu, hemen, hau izateko. Bale, pues, eredua, hau baldin bada, ID eta V kontrolarteko formulatxoa badaukagu. ID honetan, ID eta V kontrolarteko erlazioa da, K zati bi, eredu honena, hoxe, begira, K zati bi, bider, VGS dala V kontrol, beraz jarrik behar dut V kontrol, ken VTH ematen digutela, berdi, K ere bai ematen digute, ID esaten digute 15 dela, beraz hemendik, bakantzen badegu hemen, hau ateratzen da, 3,15 voltio. Hori egin dut, etxean. 3,15 voltio. Zerotik bira, moztuta. Bitik, 3,15-era, intensitatea zerotik 15-era. Hortik gora, onditzen da horindik gehiago. Eta hor esaten digute, bigarren atalan. Ze tensioerekin sartzen dago ja gune ohmikora. Ja ematen du, eman dezaken intensitate handiena. B, atala. Osea, V kontrol gabiltza onditzen. Gabiltza onditzen. Eta hau joan behar da murrizten, untzaino. Horren, ikusten duzue, justo mugan, hemendik onuntza gaudenean, asetasun, ohmiko gune horretan, baldintza hau izan behar degula. Justo mugan. Osa, hau jan behar da murrizten, eta berdina denean, gehiago onditzen badegu ordean txikia izango da, mugan justo baldintza hau izan behar degula. Horri erantzuteko, hau erabili behar dut.
formula hori. Justo gune azetasun eta ohmikoaren artean, VDS da izan dezakegun minimoa azetasun gunerako, VGS berdin, VGS dala V-control, ken VTH. Badakigula. VDS da transistoraren VDS, baina VDS hau lurra baldin bada ere kalkulatu ezakegu maila hau eginez. Ordu jarri behar dut. VDS da, VD, dala, VCC, hogei, ken ID, ez dakigu ze ID behar dugun, bider RD, VD, ken VS dala 0, berdin, V-control, ken VTH. ID eta V-control. Baina, hor gaudenez, azetasun nagune ohmiko justo muga horretan, hemen ere oraindik hau betetzen da. Beraz, hemen jartzen badut formula hori, VCC, ken, ID, K zati bi, ez daguna, V-control, kalkulatu behar duguna, ken VTH, parametroa, berbi, bider, RD, berdin, V-control, ken VTH. Hauxe batzi beharko genuke. ID beharrean jartzen baldin badego, ez ezagun bakarra orain V-control. Erabiliz, gure baldintzaren justoko muga hortako baldintza, berdinketa. Eta hoi, ebazten badegu, ateratzen da 3,8 voltio. Begiratzazue, kuriositate bat. V-control, bi arte moztuta. Gero, bitik onutza, 15 amper handitzen da. Eta gero, hemen 12 voltio, eta gero, bakarrik 0,6 voltio horietan, beste horren beste, o gaio, uste dut gaio, ez, beharko zuen. ID bikoitza, hori da, mendekotasun kuadratikoa daukagulako. Ez da lineala, orduene, lineala ez denez, hau handituta, ID handitzen da asko gehiago, hemen txegi egon gaitezke. Bale, orduene, hau da erantzuna B atalekoa, eta lehen da bizikoa. Honekin jartzen dugu 15 amper, eta honekin gune ohmikora sartzen dugu. Balio horrekin kalkulatu dezakegu ID, bera hori ez dut egin, eta ID hemendik aterako zen. Eta atzeren bat egingo dugu.